Bideo honetan nomenklatura sistematikoari buruz hitz egingo dugu. Komentatu genuen modu ezberdinak daudela konposatuak izendatzeko eta haietako bat sistematikoa da. Gainera errazena da eta horregatik ikasiko dugu lehena. Batez ere erabili barretugun gauzak izango dira aurrezkiak eta salduko dugu nola. Lehenik eta behin, gu normalean dauzkagu bi elementu, adibidez jarriko dugu adibide bat dena, vale? Burdina 2, oxigenoa 3, vale. Orduan zelan izendatu behar dugu. Lehenik eta behin jartzen dugu lehen elementuaren izena, vale? Eta gero, bigarren elementuaren izena. Vale. Jakin behar duguna da, hemen aurrean, jarri behar izango dula horrelako aurrezki bat. Eta hemen aurrean, beste aurrezki bat. Zeintzuk izango dira aurrezkiak? Ba depende, zenbaki hauek zeintzuk diren. Vale? Zenbaki bakoitzarekin, oxigenoarekin doana joango da oxigenoen aurrean. Hemen burdinaren izena gongo da, bi hau hemen joango da. Eta esleipen hau izango dugu, vale, orain ikusiko dugu zelan egiten dugun. Eta jakin behar dugun beste gauza bat da, hemen bigarren izenarekin, oxigenoa izatekotan, hau bigarren izena deituko da oxidoa. Hidrogenoa izatekotan izango da hidruroa. Eta oxigeno eta hidrogeno ez daukagunean, beste dozein, izango da horren izena uro atxizkiarekin. Adibidez, kloruroa izan daitekena. Bale, derto. Behin hau salduta jarriko dugu adibiderekin. Ikusten dugunez, burdinak hemen bi bat daukazta, eta bi di aurrizkiarekin jarri behar dugu beraz, hemen jarri beharko genuke di. Ezta? Eta oxigeno hemen 3 bat dauka, 3. Vale. Orain joango gara, izen bi jarri beharrean izango jarriko ditugu bere benetazko izenak, ezta? Eta lortuko egunuko horrelako zer. Di, jarriko dugu izena, di burdin, eta gero, 3, goratu oxigeno daukagunean, oxidoa jarri behar dugula, 3 oxidoa. Bale, ikusten dugu ordenari datzi behar ditugula, aurrizkiak erabili behar ditugula, izen bakoitza, eta gero aurrizkiak hemendik ateratzen digula, bale? Diburdin, trioxidoa, bale. Komentatuko dugu, dagoen salbuespen bat, eta gero adibide batzuk egingo ditugu. Mono hitzarekin. Bale. Ze gertatzen da mono hitzarekin? Adibide bat jarriko dugu, adibidez, hasiko gara adibidekin, hau izango da gurea. N, A, B, O. Vale. Egiten baldin badugu prosadero osoa, hau da sodio. Idatzik ditugu lehenik eta behin izenak eta gero aurrizkiak. Sodio. Eta hau da oxigeno atzean doanez oxidoa. Vale. Normala izango zena zen hemen bi bat dagoenez, bi bat goratu di sodio, eta hemen goratu hemen ez baldin badagertzen da mono. Mono jartzen du. Vale, mono jarrita. Printzipioz, mono oso gutxitan erabiliko dugu. Vale? Mono erabiliko dugu beste aukerarik ez daukagunean. Eta salduko ditu zeintzu den egoera horiek. Printzipioz, gomendatzen da mono ez erabiltzea. Vale, printzipioz mono ez da erabiliko. Noiz erabilika du mono? Mono bakarrik, mono aurrizkia, bakarrik erabiliko da bi konposatu osantzerakoak ezberdintzeko. Eta jarriko ditut bi adibide, eta ez daude askoz adibide gehiagorik, así que bi adibide hauek nahiko ondo ikasi, eta gehien bat horietan erabiliko ditugu. Da, adibidez, CO. Vale, hau izango zen, karbono, vale, karbono monoxidoa. Vale, astu zaitezaten igual ari zarete zuei buruei galdetzen. Mono aurrizkia inoiz ez da erabiltzen lehenengo izenaren aurrean. Vale? Hori zaitezen, inoiz ez da erabiltzen. Inoiz ez duzu agortuko monokarbono. Ez, mono bakarrik agertuko da bigarrenean. Eta kasu honetan, zergaitik jartzen dugu karbono monoxidoa? Badagoelako oso antzerako den bat dena karbono dioxidoa. Zuek momentuz hau ulertu baino gehiago sinestu behar duzue. Ze beste izendapenekin, stok izendapenenarekin edo izendapen tradizionalarekin aurrizkiak ez direnez jartzen, batzuetan karbono oxido esaten dugunean,
oso argi ez daukagu hau edo hau den. Horregatik horrelakoetan gomendatzen da bai mono jartzea. Karbono honetan, eta gauza berdina gertatzen da NO eta NO birekin. Hau izango litzateke nitrogeno monoxidoa eta hau nitrogeno dioxidoa. Izan dakoa, jakin horrelakoetan bai mono erabiltzen dela, gainontzekoetan gomendatzen dela erabiltzea, baina da gomendazio bat. Ez dago debekatuta edo guztiz txarto mono hau jartzea. Txarto legokena izango zen mono jartzea lehenengo izenaren aurrean. Bueno, jarraituko gara adibidekin. Adibidez, CH4, vale? Izango zen. Karbono eta hidrogenoa izan dugu hidruroa jartzen dugula. Hidruroa. Honek bakarra dauka, goratu lehenengoan mono inoiz ez. Honek lau dauzka, lau ona tetra. Tetra. Beraz da, karbono tetrahidruroa. Vale. Beste adibideat ikusiko dugu. Vale. Zer daite jarri dugu hau, izango delako oxigenoa edo hidrogeno ez duen kasu bat. Vale, ikusten dugu daukagula berilioa, berilio, kloroa, baina uroa jarri behar dugunez, kloruroa. Eta, hone dauka bat, goratu mono ez dugula jartzen, hemen daukagu bi bat, izango litzateke berilio dikloruroa, konposatu hau. Eta azkenengo bat jarriko dugu, CO. Vale. Pentsatu ze izango litzateken, karbono, oxidoa, eta justo, nahi eta jarri dut, delako salbuespen horietariko bat, karbono monoxidoa. Kasu honetan batu egiten da, monoxidoa, ez dira bio jarri behar. Vale? Eta printzipioz hori da jakin behar duzuena nomenklatura sistematikoan. Aurrizkiekin jolasten dugula etengabe, hauek direla aurrizkiak, eta aurrizki horiek esleitzen direla hemen agertzen diren azpindizeekin, izenak orden berdinean jartzen direla, gogoratu bigarren izena oxigenoa izatekotan oxidoa dela hidruroa edo kloruroa, izan daiteke kloruroa, izan daiteke, fluoruroa edo horrelako ezberdinak, eta mono aurrizkiarekin, pizkat korapiotxoa dela, aurrean inoiz ez doala, hemen, eta atzeko izen honetan agertu daitekela, baina gomendatzen dela kasu oso gutxitan erabiltzea.